Amona Matzangorri. Munduaren hasieran, zeruan ilargia zegon, eta hola, bat edo bi, zera, izar, besterik ez. Ilargiak gehiago nahi zituen, baina ez zekien nola lortu. Behin batean, lurrera begira zegoela, hor ikusten zituen argiak. Ai, zenbat maite zituen. Ene, eta bere buruari erraten zion, ene, nik hainbat argi banitun hemen, ai, zeinen ongi, enbidiaz. Hor zela, begiratzen eta begiratzen, halako batean, ikusi zituen bi haur, batak besteari erraten. Ba nik esne hortza galtzen dudanean, kutxatxo batean gordetzen dut eta gordeleku sekretu batean uzten dut. Eta besteak, ba nik ez, nik, zera, eskuan hartzen dut eta ra! Botatzen dut airera. Ai, ba nik ez, nik nire gorputzeko parte bat denez gordetzen dut kutxatxo batean eta leku sekretu batean uzten dut. Ba nik ez, besteak. Nik eta nire lagunek hartzen dugu eskuan eta ra! Teilatu gainera botatzen dugu. Ea, nok! Altuago. Gure ilargiak hori entzutean pentsatu zuen. Ene, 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 nik hartuko banitu zera, eh? Hortz txiki horiek, eta zeruan jarri, ongi legoke. Bai, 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 bai. Baina, jakina, gorputz bat behar dut. Zerbaiten gorputza hartu behar dut, zera hortzaka hartzeko. Orduan hasi zen begiratzen. A ber, a ber, a ber, animaliren bat. Ui, elefantea! Ene, tromparekin hartuko ditu ongi. Bai, baina elefanteak ez du hegal egiten. Ez, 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 ez du balio. Ber, ez, a ber, ah! Erleak, horiek langileak dira gainera. Bai, erleak. Eta erlearen gorputza hartzeko hasi zen, baina erlea hara, beti lanean. Ezker, eskuin, gora, behera, gora, atzera, aurrera, eta ezin harrapatu. Orduan azkenean ikusi zuen amona matangorri bat, katadin gorri bat, hor, lorez, lorez, eta esan zuen, ah, hauxe. Bere gorputza hartu zuen, eta horrela joaten da. Haurrek botatzen dituzten esne hortzak jasotzera eta zeruan jartzen ditu. Eta guk, gizakiok, izar izena ematen digu. Orduan, badakizue, esne hortzak galtzen dituzuenean, amona matangorri batekin batera, hobe eskuan hartu eta teilatu gainera bota. Matangorriak eramango duela zerura. Abesti batekin egiten da Mungia aldean. Maritxu teilatuko gonak gorriduna artzazua, gintzarra eta karri berria. Eta horrela, gauez, zeruari begira zarenean, eta izarrak ikusten dituzunean, ez ahantz, gure gorputz zatiak dira. Eta hala bazan, ala ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila, herriko plazan.